Gabon danori, Maritxu naiz, psikologoa, Bilbon dekodan bulego batean lan egiten dut, eta tarteka Euskal preso politikoak laguntzera noa Espainia eta Frantziako espetxe desberdinara. Bueno, gaur eskatu didazue, apurtxu bet konfinamenduaren inguruko, ondorio psikologikoen inguruko hitzaldia ematea, eta, bueno, apurbet pentsatut egitea bizatitan moduen, ez? Hasieran apurbet zeintzuk diren ondorio hauek, orokorrean eta edo maiztasun gehien ematen ari direnak, eta ostean espetxetan zelan bizitzen ari diren hauek, modu orokor batean, eta gero, preso larriei, eta lehenengo aldiz da, hau egiten dudala, orduan, ondo legoke, zeo zer interesatzen bazaizue, edo argi geratu ez baldin bada, feedback egiteko aukera dekogunez, erabiltzea hemen ondan daukagun instrumentu hau, eta galderak eta luzatzea, bai? Orduan, batetik, gustatuko litzaidake azaltzea apurbet, konfinamendu hau ezin da ulertu gaixotasuna beragarik, ez? Esan nahi dut, hemen badago konponente bat eta emozio nagusia bildurra da. Orduan, honek eta bildurra dago bi lekutara bideratua. Batetik gaixotasuna berari, eta honek badauka zerikusia handia ematen den informazio eta desinformazioarekiko, ezta? Batetik badaukagu gain saturazio bat informazioarena, kostatzen zaigu bereizten zer dan egia, zer ez dan, eta honek sortzen du bildur bat. Bildur adaptatibo bat izan daitekena, mehatxu bat dago, orduan gorputzak erantzuten du bildurraren bidez, eta orduan gorputzak esaten digu zer egin behar dugun edo, ez? Edo kontuz ibili behar garela, eta bar. Baina, ematen dena nolako egoera bat, non ez dakigun bereizten askotan zer dan egia eta zer ez dan, bildur hau bihurtzen da antxietatean. Porque antxietatea ematen da beti aurreratzen garenean. Eta ez daukagunen errealitate bat, holan ikutu aldoguna, gure fantasia infinitoraino joan daiteke, ez? Normalean, antxietatera goazenean, hazen nahi du bildur hori eraman dugula egoerarik eta katastrofikoenetara. Horrela izaten da normalean. Orduan, esaten nizuen, ez? Batetik bazegoela gaixotasuna bera, eta gero badago beste puntu bat, dala etorkizunarekiko ziurgabetasuna. Eta hemen, batetik dago gaixotasuna, ni neu gaixotzearen bildurra edo ziurgabetasun hori, eta batez ere, eta kontsultetan eta ikusten duguna, da gure nagusiekiko. Gure nagusiak zelan zaindu, ez daitezen kutsatu, ondorioak, eta barrez. Gero badago beste plano bat, konfinamendua berarekiko, hau da, ez dakigu noiz amaituko dan, ze epeetan, zelan izango den, horre guztia eragiten du ezin egon bat, ez? Eta beste alde batetik ekonomikoa. Zer gertatuko da, hemendik ateratzen garenean, lanari dagokionean, egoera ekonomikoari dagokionean, karo, hemen ere, eta kasu guztietan, zerikusi handia deko, zelan gauden eta nolakoa garen gu, osea, ze jarrera dugun gu bizitzarekiko eta azken finean honekiko be bai, ez? Zan nahi dut, azkenean ez da gauza bera, funtzionarioa baldin bazara, ez? Eta badakizu edo ziurtatuta auki dezakezu, naiz eta hau asko luzatu, beti izango duzula zure soldata. Karo, autonoma baldin bazara, eta adibidez, taberna bat baldin badaukazu, eragin aldizun ezintasuna edo ezin egon hori asko handiagoa izango da. Porque benetan, agian zure familiak hortik jaten dugu, ez? Hau ere ikusi behar dugu ere,
hori, familia, kasuz kasu, baina hau esango nuke, izango zirela, etorkizunarekiko ziurgabetasunari lotutako 3 ardatzak, ez? Gero, aurretik izan dizuet, ez, bildurrak, ez, eta batez ere, etorkizunera jartzen garenean, eragiten duena da antsietatea. Ontxe momentuan, nagusiak diren 2 nahasteak, eta gertzen diren 2 nahasteak dira antsietatea eta depresioa. Antsietateari lotutakoa, eta lehen azaldu dizuet, ez da, antsietatea aurrera begirakoa, ez dakigu zer gertatuko den, ez deko ziurtasunik, eta horrek eragiten du gure fantasia, ez, katastrofera joatea. Eta horrek antsietatea gora eta modu batzutan bortitz batean. Eta depresioa. Depresioaren ezaugarria da, etorkizunara begira beharrean, egotea iraganean gehiago. Gehiago, voltatzen garenean, han egongo garen, faltan botatzen lehen geneukana, eta horrek eragin dezake depresio prozesu bat. Kontutan izan behar dugu bebai, karo, kasu honetan, baditugu, aldez aurretik, patologiaren bat, dekonak asko sokerragora emango duela. Eta berez ja, antsietatea duen pertsona batek, olako egoera batek sortu aldion krisiak edo, ez, antsietatea gora egitea, pues bueno, asko sarrizko handiagoa du, inoiz antsietaterik pairatu ez duen pertsona batek, baino. Gauza bera depresioarekin. Gero ikusi dugu beste realitate batzuetan, Txinan, eta oso gutxi egiten danen inguruan, baina depresioaren kuadroak eta sintomak agertzen dituen populazioaren parte horrek badaukala bere buruaz beste egiteko aukera gehiago. Bueno, antsietateari lotutako sintomatologia. Ontxe momentuan ikusten ari garena konfinamendu egoera honetan. Bai, alde batetik, suminkortasuna. Hau, orokorra da, igual ez dezu zertan euki behar oso piko altua, baina orokorrean sentitzen dugu danok, ez? Asetu gabe ditugun beharrak batzutan nabariagoak direla, eta horren ondorioz sumenkorragoak gaude. Eta igual, maite ditugunekin edo elkarbizitza egiten dugun jendearekin, igual gure tratuan momentu konkretu batzuetan, pues igual zatarrago izan daiteke. Gero bestalde batetik insomioa, claro, insomioa eta suminkortasuna oso lotuta dauz, ez baduzu ondo lo egiten, hori gertatzen da. Insomioa, amets biziak, amets gaiztoak, hau oso ohikoa izaten ari da. Claro, batetik, gure egunerokotasunean egiten genuen gasto energetikoa ez da ematen ari. Naiz eta badakidan jende, edo, badago jente pila bat, bagabiltzana horretan arreta jartzen, ez? Kirola egin egunero, baina lan dabe, pues ez dugu egiten, normalean egiten den gasto energetikoa. Eta horren ondorioz, eta janaria ere nahiko gertu dekogu, eta horren ondorioz ematen den ondorioa da, oheragoa zela askotan, bueno, pues erre barik behar dugun energia hori, eta berziklatu barik ere. Eta horrek dekon ondorioetako bata, insomioa, kasu batzuetan. Lotuta, aurretik hitz egin ditugun ardurekin eta bildurrekin. Hori hor, garbigailu bat bihurtzen da, eta bueno. Bueno, zefaleak ere. Bueno, zefaleak buruko minak, ez? Badira konfinamenduaren ondorioa, azkenean, izaki dizuna garen einean, naturarekin binkulazioa beharrezkoa dugu. Karo, hemen ere, ez da gauza bera, beserri batean bizi baldin bazara, edo pisu batean bizi bazara. Balkoia dekozun edo ez dekozun. Orduan, pisu batean balkoi barik bizi den pertsonak asko aukera gehiago ditu buruko minaketa izateko, ez dekolako oinarrizko behar horiek asetuta. Hain zuzen ere, kalearekiko zera hori, naturarekiko lotura hori ez dalako ematen. Bueno, eta azkenik zentzu horretan, beste emozio bat ematen dana frustrazioa. Bueno, aurrekoarekin binkulatuta, ez teko guz oinarrizko beharrak asetuta, askotan ez dugu ulertzen, porque gainetik etortzen zaigu arau bat, hau 5 minututan aldatzen da,
gero, bueno, ez digu ematen denborarik hau behar da moduen kudeatzeko, ez? Orduan, zentzu horretan, bueno, pues, suminkortasunarekin lotuta ere, frustrazioa eta bildurarekin ere lotuta, eta bueno, gero, elkarbizitzarekiko, edo elkarbizitzarekiko. Hau da fenomeno bat ematen dana, eta gehienok ez duguna bizitzan, sekulan, ez? Eta da, behartuta gaudela, bizitzera etxean gaudenekin, bueno, ez jende guztia, ze badakit jende bat badoala lanera, eta baina, bueno, badaude kasu batzuk, non, lauko familia bat, laurok etxean, laurok etxetik lanean, edo gurasoak lanean, umeak lanak egiten, eta honek ekartzen deu, inoiz baino denbora gehiago batera pasatzea. Honek ekartzen dauena da, lupa baten aurrean bizitzea moduen, ez? Orduan, zuk baldin badeko zu harreman osasuntzu bat, seguramente emango dizu aukera, denbora horretaz gozatzeko, eta, bueno, presa barik disfrutatzeko maite dituzun horiekin, baina harremanean liskarrak, harremana baldin badago kilikolo, egoeranetan ez dago eskapatoriarik. Eta zentzu horretan, liskarrak izatea askoz errezagoa da. Eta gainera aurretik, azatu duanarekin, bildurra. Baldin badaukazu zenitarteko bat gaixorik. Edo etxe barruan dagoen bat gaixotu da. Edo gauza guzti horiek eragiten dute, ez? Gehitzen doaz gure egoteko moduan, eta liskarrak ikutzeko aukerak areagotzen dira. Hau ere ikusi dugu beste herrialde batzuetan, ez? Txina gure aurretik izan duela olako egoera bat, banaketak ere gora egin dutela. Orduan, bueno, dena den, nik eman nahi nuen ere beste ikuspegi positiboago bat, ez? Zeren, nik uste dut, umeak ditugunak ikusi dugu zelako gaitasuna dekien, ez? Egoera honetara egokitzeko, nahiz eta eurek diren biktima handienak gizartean, gero espetxeaz hitz egingo dut, baina esan nahi dut, porque gu, aunque sea konprak egitera urteten gara, ulertzeko beste gaitasun bat dekogu, baina egia da eurek direla oso plastikoak, eta orduan zentzu horretan daukate abantai hori, ez? Eta, bueno, nahi nuen hitzekin ere erresilentziaz, ez? Erresilientzia orain oso modan dagoen hitza dela, zuzen ere da, egoera objektiboki kaltegarria den batetik, gauza positiboak ateratzeko gaitasuna. Eta, hain zuzen ere, hemen nahi nuen, apuntatu baliabide moduan be bai, ez? Garrantzitsuna jarrera da, egoera honekiko. Orduan, bizitzen baldin badugu hau, aukera bat moduen, hau da, mundua gelditu da, eta guk geldialdi hau aprobetxatzeko aukera dugu. Holan bizitzen baldin badugu, askoz aukera gehiago dekogu honetaz ikasteko. Eta honetaz elikatzeko, ez? Demora mugatu barik elkarrizketa aberasgarriak izateko aukera, umeekin jolas batean jolasteko mugabarik, malguago izateko aukera, eta automatikoa amatatzeko aukera. Ez, askotan baditugu gure egunerokoan, lanera banoa, kotxea, ez dakiz zer, gelditzen da. Ematen dit aukera nire burua entzuteko. Eta nire burua entzute horretan ikusteko zelan sentitzen naizen, zer dan behar dudana, eta hori aldan einean mobilizatzeko. Beti ezin izango dugu gure beharrak asetu. Baina behintzat, identifikatzen dituzunen ja zaude atenditzen. Eta horrek ja ematen du lasaitasun bat. Orduan, bueno, azkenean erresilientzia hitz egin dudanean, aldi berean, ez, banabil ematen baliabide batzuk, ez? Oso garrantzitsua dela jakitea aukerak ikusten, ez? Ez hainbeste fokalizatzen zer dan falta zaidana, eta gehiago egoera honetan zer dudan, eta zer aprobetxatu dezakedan, ez? Bueno,
nik jarri dudana da, izan bizitza autentikoa, bizitzeko aukera, egoera honetan, ez? Eta maite ditugunekin, edo elkar bizitza egiten dugun hoiekin, aukeratua bada, denbora gehiago pasatzeko aukera, ez? Gero, beste alde batetik, baliabideen artean, eta ja, apurbete aurretik izan dizuet, baina komentatu nahi nuen errutinen kontua. A ber, berez, ni ez naz errutina zorrotzen aldekoa. Porque horrek ez digu ematen aukera gure burua entzuteko. Eta hori da garrantzitsuena azken finean. Bakoitzak beharko dugu gauza desberdin bat. Gure egoera objektiboaren arabera eta gure egoera subjektiboaren arabera. Zelan bizitzen dugun guk egoera. Zelan bizitzen dugun bildurretik edo lasaitasunetik edo nondik ikusten ari dugun, ez? Edo nondik bizitzen ari garen egoera. Orduan, errutinak bai, baina modu malgu batean. Lagungarria da beti eukitzea estruktura, nolabaiteko estruktura bat. Goizean lanean etxetik gabiltzanok, goizean lanean, baskaldu, umeekin irakurri, gero jolas bat, baina beti ere kontutan izanik ni neu zelan nagoen. Nire sistema zelan dagoen, zein da ontsen momentuan dagoen beharra. Bueno, nik uste dut honekin ja, behintzat parte orokorra amaitu dudala. Eta gustatuko litzaidak ja, espetxeen kontuarekin sartzea. Dena den, ez dakit, baten batek zeo zer galdetu nahi baldin badit, primeran, hemendik ja zeo zer animoak eta bidaltzen eta bueno, ikusten dut, ez? Jendea bai, resilientzia horrekin eta deskantzatzeko aukeraz, ez? Hitz egiten dozuela, hori da. Bueno, espetxetan, hemen nik berizten ditut ere bi zati, ez da? Batetik gaixotasuna bera, eta bestetik konfinamendurako, edo konfinamenduaren neurriak, espetxetan hartutako neurriak. Bueno, berez kontua da koronavirusa dela eta beraientzat nabariagoa da euren itzialdia. Hau da, eurek verbalizatzen didatena da ez daukatela eskapatzeko aukerarik. Koronavirusa sartzen baldin bada, eurek oso zaila dekiela. Batzuk eramaten dute larritasuna handiagoz, beste batzuk lasaiago moduen, ez? Osa, igual, bastakit, ez? Kartzel batzuetan jende gaztea dago, eta orduan, badakite koronavirusa gitzi gora bera, dakigunaren arabera, orain eta hemen, ez da oso arriskutsua beraientzat. Orduan, espetxe, eta dagoen jendearen arabera, modu batean edo bestean eramaten. Baina orokorra da, sentitzea, salduta daudela. Osea, koronavirusa baldin badago, denek hartuko dutela. Eta gero konfinamenduaren neurriei dagokionez. Bueno, batetik, ez daude bizitarik. Karo, ulertu behar dugu, beraientzat bizitak direla beraien asteko oxigenoa. Askorentzat oxigenoa da. Gero, beste alde batetik 8 deitik 12 pasa dira, ez? Kontu da, adibidez lehengo egunean, batekin hitz egiten, esaten zian azan orain zailagoa dekiela. Zeren, karo, orain 12 direnez, eta telefono kopuru berdina daudenez, askotan ez dute telefonoa libre topatzen, eta zailago egiten zaiela. Eta gero bideodeia kontua. A ber, bideodeiaen kontuari dagokionez, claro, ez dago bateratasun bat. Madriletik heldu dena izan da, bideodeiak egoera berezietan bakarrik erabili daitezkela. Adibidez, familiako norbait hiltzen baldin bada, familiako norbait gaixorik balego, edo, olako kasuetarako. Orduan, espetxe batzuk interpretatzen ari dira egoera excepzionalean danak daudela, adibidez, Herreran preso guztiek badeki dei hauek, eta aldiz
beste espetxe batzuetan, pues, erabakitzen dute, soilik erabili dezakela, benetan arazo larri bat duena. Argudiatuz, igual asko direla, edo espetxeren batean esan diete zenidei kobertura arazoak zeudela, eta ni psikologo moduan nago bideo deiak egiten. Bueno, hau, esan nahi dut, pues ez dagoela bateratzasun bat, orain espetxe guztiek egin behar dute bideo deiak. Hau da gure egoera, ez? Orduan, gero beste gauza bat ikusi dudana da, distantziak, hau da, eurek isolatua egotearen ondorio bat dela, ez tekiela termometrorik. Orduan, errealitate interpretatzeko garaian, kostatzen zaiela. Osea, batean konfinamenduan sartu ginenean, zueratu deitu zidan preso batek, eta esan zidan, 2 egunetara, 3 egunetara, baina ja alarma egoera, danok itxita, eta esan zidan, Maritxu, ez etorri, mesedez, ez etorri kartzelara, zeni, osea, oso urduri jarriko gara etortzen bazara, eta zen, ez teko taukerarik. Osea, beraientzat, zaila da ulertzea, benetan zer gertatzen ari den kanpoan, ez? Eta duela gitzi berriro errepikatu dit, baina ni hobetos pasatoz, ni lasainago horrela, eta ez dago, ez da nire aukera, ez ezin naiz joan. Eta adibidez, gaur kontatzen zira lagun batek, ez? Justo umeak ateralditugula ja domekatik edo astelenetik aurrera, eta orduan bere bikoteak esaten ziola, ez? Kontuz umea ateratzerakoan oso larri zegoela, oso urduri. Eta guretzat erreza da, ikusten duzu kalea, ez? Ikusten duzu jendea ateratzen dala, badoala erosketak egitera, gure neurriak ateratzen, eta umeak ateratzen nahiko segurua omen dala, edo behintzat gure termometroa hori esaten digu. Baina gu ateratzen gara, balkoira ateratzen gara lehiora, eta erosketak egitera goaz, eta ikusten dugu zein dan, sentitzen dugu, ez? Ez goaz kaletik eta batean pertsona jausten da hilda, ez da hori gertatzen ari. Baina eurek ez teki informazio hori. Eta orduan gertatzen da hori, hau, gehituta, lehen aipatu dugun bildurrarekin, momentu batean antsiedadeare gora egin dezake. Honekin, niretzat garrantzitsua da apunte berezi bat egitea gaixolarriekin. Alde batetik fisikoak, porque beraien kasuan badakite fisikoak eta 75 urtetik gorakoak, ez? Lehen aipatu dudanarekin bateratuta, ez? Eurek sentitzen dute, ez daukatela euren buruak besteko aukerarik, eta orduan, baldin badakite, arrisku taldekoak direla, beraien sentsazioa, ez, edo bizipena, kutsatzeren arriskuarekiko, nahiko potentea izan daiteke. Orduan, baina hau logikoa da, ez da aldarrikapen politiko bat soilik, ezke gaixo larriak, bai fisikoak, bai psikologikoak krisi honetan kalean egon barko lirateke. Porque ez dago beste modurik beraien osasuna zaintzeko, beharrezkoa da moduen. Eta orduan, gero, hori ez, esaten nizuena, kasu honetan fisikoetan antsietatea gora doa, bai, ala bai, porque beraien buruan ez kutsatzearen arriskua eta hiltzearen arriskua hor dago, ez? Beraien buruetan eta hau zaila da kudeatzea ez dekozunean objetiboki kudeatzeko aukerarik. Eta gero, beste alde batetik psikologikoen kasuan, egia da ni egon naizela nahiko frustratuta lehengo asteetan, porque geunden behartuta, niolan bizitzen ari nintzen ez, deiekin konpontzera, ez? Eta ni adibidez zuerara joaten naiz, 2 hiru asterik behin. Eta, klaro, badira bizita batzuk, eta beste kartzela batzuetan gitxiago noa ez delako hain larria bizik eta urrunago daudelako. Eta orduan ez nahi zeltzen gehiagora.
Baina badira bizita batzuk, batez ere kasu larrietan, beharrezkoa dutenak. Eta bizita horiek bizita horiek dira beraientzat tiritak. Eta hor egiten dudan lana da, ez dakit, eurek oso bilduruta badauz, edo egunerokotasunean ematen diren bildur horiei, nolabait, estrukturatzeko aukera, krisiak ekiditu, edalontzia oso beteta badago, nik laguntzen dira eta purtsu bet geisten. Urrengo izan noa eta berriro, igo da eta berriro geisten, ez? Hori da gitxi gora bera egiten dugun lana psikologoek bertan. Karo, hori kenduta, nire sentsazioa zen, 8 minutuko dei batean, zuerako presoak adibidez deitzen zidan, zueran ontzen momentuan iruditut, baina bat da larriena, eta berak deitzen induen astero, ez? 8 minutuko dei batean, nire sentsazioa zen, askotan, ez dit eman denborarik. Ez dit eman denborarik buelta moten laguntzeko, subjektibitate horretatik ateratzeko, ez? Eta duela 2 aste, lagun batekin hitz egiten, esan zian, segaitik ez dituzu bideoiak eskatzen. Pues eskatuko dut. Egia esateko, ez zitzaidan aurretik bururatu, porque euren aldetik, espetxen aldetik pues ezen, ikusten arintzen batetik zaila zela zen identzat. Eta orduan pentsatu nuen, zidatela emango. Eta sorpresa izan zen, asteazken gauean egin nuela eskaera, emailez, eta hurrengo gunean erreratik erantzun zidaten baietz, astelenan izango nuela bideodeia, eta ostilago izan zureatik deitu zidaten, eta ostilago izan bertan izan nuen saioa. Orduan, panorama asko aldatu da, hau lortu dugunetik. Zueran dauden beste biei ez diete onartu, zueran zenidei ez diete ematen, argudiatuz, hori ez dagoela koberturarik. Eta nire eman dizkiate 2 ostiral jarraian. Orduan, ulertzeko apurbet, noraino dan egoera honen larritasuna, ez? Maziaten ordu erdiko, lehenengo aurreko bariko egon nintzen 40 minutu, eta gaur egon naiz beste ordu erdi. Eta egia esateko, eman du kriston aldaketa. Eta ingurua, familia, eta hor inguruan gaudenak askoz lasaiago gaude. Ezkesteko zer ikusirik. 8 minutuko dei bat, edo holan, aurrez aurre honetan, eta adibidez, aurreko astelenean egin nuenean errerakoarekin, berak esaten zian eskertzen zuela, inkluso bideoiaren bidez egitea, porque ez zegoen hain urduri pentsatuta helduko nintzen ala ez, bidetik zelan, eta berak ikusten zuen ere irabazi moduan teknologia historioa hau, ez? Eta orduan, egia da, orain oso pozik nago, ez da nahikoa. Adibidez, herreran eman ziaten a priori izan zen 20 minutu, utzi ziguten 40, eta eskatu berriro datorren astelenerako eta ez diat erantzun. Nik ulertzen dut, seguramente ez diatela emango datorren asterako, baina, ni jarraituko dut eskatzen, eta egia da, igertzen dala, familiak ere esaten du. Igertzen dala, lehen esaten izuena, ez? Edalontzia, bajatu iten dela eta harinago sentitzen dela bera, ez? Orduan, esaten dizudana. Gero egia da, gertatzen zaigun beste kontu bada, geldirik dagoen, lehen esaten dizuen, hori ez, ezin jakitea edo zelan kudeatu, ez? Kasu honetan da, noiz izango diren bizitak, noiz izango diren hori, berriro beraien oksigenoa sartzeko aukera. Ni hasi naiz ere entzuten hotelak eta denbora beharko dutela zabaltzeko. Eta, klaro, adibidez, ni zurera joateko, goizeko 5etan altzatuta, goizeko 9etan nago. Baina herrerara ez naiz, 6-7 orduko bidaia dekot kotxean. Eta orduan, hotelik ez badago, hori basatzen zait burutik, ez?
ez dakidala ze momentutan mugituko dan kartzelen kontua, eta hau dela eta, pues, niri sortzen didan ezin egon hau, pues, imaginatu barruan daudenei, ez? Egoera hau da, horregaitik lehen esaten nizuen, ez da eskaera politikoa, da eskaera osasun arlotik giza eskubidetatik egiten dudan eskaera bat. Preso gaixoak eta 65-70 urtetik gorakoak krisi hau irauten dioen bitartean etxean egon beharko lirateke. Osasun tratamendu modura. Bueno, ez dakit askoz gehiago kontatu aldizuedan, ez dakit zeo zer gehiago jakin nahi duzuen zuek. Bueno, hemen galdetzen duzuez, nolako baldintzak dituzten espetxean osasuna zaintzeko. Bueno, behitu, alde batetik, kartzela guztietan ez daude medikuak. Eta normalean, erizaindegian daudenak, topera ibiltzen dira. Hau, egoera normal batean, koronavirusa egon barik. Kontatuko dizut adibidez kasu bat, ez? Eduki dugu pertsona bat herreran erizaindegian, egon da Bizkarreko Kriston Minagaz eta batean itxi behar izan dute modulo bat, koronavirusa sartu dalako. Orduan, 5 pertsona sintomatologiarekin eta 2 diagnostikatuta erizaindegira eraman dute. Zer gertatu da? Erizaindegian zeuden kutsatuak, isolatuak eta kutsatutak ez zeudenak. Adibidez, gurea den preso hau, Bizkarreko Miñonekin zegoena, eta azkenean, bueno, eskatu du berriro beraien modulola, gaina ez dakitak izu, baina herreran batera daude, preso politikoak batera daude modulo baten, eta ez daude beste presorik. Ordan, karo, honek pentsatzen zuen, ostras, ni egon naiteke kutsatua, onartzen zuen kutsatuko zela, ez? Egon naiteke asintomatiko, eta noanean ja nire modulora kutsatu ditut besteak. Eta, bueno, egia da, abokatuaren bidez, eta gero berak ere eskatu ditu maskariak eta preso politikoak momentu honetan maskariekin eta guanteekin daude. Eta funtzionariek ere, baina hori eskatu delako gure abokatuak, distantzia batera, Hau ez da normalena. Osea, espetxe gehienetan ez dira ematen ari neurriak. Osea, funtzionariak ez dituzte neurririk hartzen zentzuan distantzia 2 metrokoa, maskarilla, eskularroak, gehienetan ez da ematen. Eta gero, esaten nizuena, kartzel batzuetan ez dago medikurik. Badaude erizainak. Eta orduan, norbait gaizotzen baldin bada, zen nolako, hemen norbaitek izaten zian, ez? Zen nolako orduritasuna eragin aldizun horrek. Gaizotzen baldin ba naiz, erizaina dago. Eta gainera, ikusita koronavirusak daukan gaitasuna, ez? Izateko, osea, batean, inguruan dagoen guztia kutsatzen duela, pentsatu kartzela handi batean, modulo batean, ez dakit, asmatuko dut, 20-30 pertsonetakoa. Medikurik ez baldin badago, zelan hartatu 20 gaixo, ez? Eta hori da, beraien burutik pasatzen dena. Esan dizuedan moduan, ni bakarrik dakit, espetxe batean maskariak eman dizkietela, eta eurek eskatuta. Eta gainera herreran daudelako eure bakarrik. Eskoz errezagoa da hori zaintzea. Galdetzen didazue, ideiarik badudan, noiz hasiko diren berriro bizitak. Niri gustatuko litzaidake lehenbailen izatea. Baina ez dago bat ere argi. Egia esateko, karo, deseskaladas entzuten dugunean, entzuten dugu, joango direla ateratzen poliki-poliki, jende azenko garela poliki-poliki ateratzen, eta bukaerara geratuko dela jende asko biltzen duen dituzten lekuak. Bueno, entzun dut, hori ez, kontzertuak, kirol eremuak, futbol zelaiak eta olakoak. Ni nahi dut pentsatuta nire logikak esaten du
hauek izan behar dira lehenengo tarikoak. Porque azkenean, ja ez bakarrik guri interesatzen zaigulako, baizik eta Italian gertatu da, ez? Ba motinak gertatu direla, Okainan ere motin bat gertatu zen. Eta orduan, hori ekiditzearren, uste dut instituziones penitenciarias eri, bai Frantziako, eta badakizu ezen neurriak hartzen ari diren bertan, eta bai Espainiak hori interesatzen zaio lehenbailen aukera hori zabaltzea, danok dakigun gauzengatik, osea, presoak neutralizatzeko, drogaren bitartez, eta orduan, horrek ekarriko luke, gure presoentzako oxigenazioa. Ez dakit, uste dut lehen egon naizela edo atzoitz egin gure abokatu bategaz berbetan, gure buruan zegoen ekaina, baina egia da biak garrela nahiko baikorrak. Eta zueran dagoen preso honek esaten zian bildura asko gazaurreko astean, berak barruan ikusten zutela 6 hilabeteko tartea. Nik ez dut ikusten 6 hilabeteko tartea, ezinezkoa da, ez da sostengaitza da. Baina ez dago ezer aurreikusita daude eskaerak, baina lehenbailen hau hartatzeko eta hori. Langileek maskariak dituzten, normalean ez. Espetxetan dauden funtzionario gehienek ez deki ez. A ber, noiz hasiko dira, hori ja erantzun dizuet. Bai. Hemen ere nahikoa da euskal presoak etxean eta bizirik nahi ditugu. Bai, hori da aldarria. Baina, esaten dizuet, ez soik aldarrikapen politiko moduan, baizik eta gaude oso egoera berezian, eta egoera berezi honek behar dituen neurriak preso gaixoei lotutakoak ezin dira eman espetxe barruan. Eta orduan, zentzu horretan, nik argi dekot, etxean egon beharko lirateke, eta gerokoak. Zenidak nola bizitzen ari diren egoera, hemen ere denetarik dago. Esan nahi dut, azkenean asko egiten du izaerak, ez? Badaude zenide batzuk, adibidez, ez? Urte askoko espetxealdia dekona, ez? Oien ingurua oso ituta daude gauza txarretara. Eta bizi izan dituzte oso gauza desatseginak. Adibidez, dispertzioa, leku batetik besterakoa, askotan jipoiak, gaixotasun batzuk. Orduan, hauek normalean nahiko eskorrak dira, eta orduan bildurrez bizi dute. Adibidez, Herreran gertatu zitzaigun, batean justo nengoen zenide batzuekin hitz egiten, bertan dagoen preso baten inguruan, eta batean, egoera hortan dela sartu zen, jakin genuen, hor lan egiten duen guardia zibil bat hil zela koronavirusagaz. Orduan, karo, momentuan bizi izan genuen zegoen bikotea, zegoen anai arrebak, eta bikoteak bota zuen berria, oso urduri jarri zen, eta ni jarraian, badaukagu jaikia din gure WhatsApp taldea bai, eta jarraian bota nuen, hau gertatu da Herreran, justo taldearekin nago, zelan, nik esan niona, izan zen, ez aurreratu, orain eta mendakiguna da, bakarrik kasu hau dagoela, Herreran daudenak gure presoak gazteak dira, a priori, dakigunagatik ez daude arriskuan, guazen ikusten zer gertatzen den, ez? Eta gero jaikiadikoekin hitz egin, okurritzen zaizue beste zerbait esateko familiari, zer egin aldugun, eta hortik ere atara zen, jaikiadin, zeu zer egiteko beharra, ez? Kartzeletara gutunak bidali, batetik mediku ekipoari eta ziurtatzeko neurriak hartzen direla, eta modu bat presionatzeko, ez? Jakiteko gu hor gaudela, horren gainean gaudela,
eta ez erlajatzeko, egin aldituzten gauza guztiak egiteko. Eta gero bestalde beste gutun bat presoi bidalita, ez? Lehen esaten nizuen, ez? Zenolako antziedadea eragiten duen, ez dakizunen informazio hori benetazkoa den, ez, orduan, modu honetan, gure medikuek egin dutena izan da, informazio zintzoa eta objektiboa bidali, eta modu horretan, gure presoak eukiteko heldu leku hori, ez? Ez dakit zer gehiago kontatu. Nahi baiazu beste zerbait galdetu? Eskertzen dizuet pila bat, animoak eta zuen eskerronak, idazten dira zuen guztia, eta egia da feedback hau laguntzen didala, porque hasieran esaten dizuena, ez nago ohituta nire lehenengo aldia da formato honetan, eta niri asko laguntzen dit hitzaldi bat ematen dudanean, zuek aurrean eukitzea eta zuen galderei erantzutea, ez? Bai, hemen etxean hainbat erosotasun ditugu, txialdi honi aurre egiteko, Netflix, deiak, bai, nolako baldintza materialak dituzte haiek espetxean. Karo, behitu, hau oso interesgarria da, bai? Hasieran, konfinamendua eginenean, nire lehengo pentsamendu izan zen, preso hoiak. Zelan biziko duten eurak, resonantziaren bat eman zelakoan, ez? Batean berbizitu espetxeko episodioak edo hori, ez? Eta gero niretzat sorpresa izan zen, egun horretan bertan hitz egin nuela 4 edo 5 ekin, eta guztiak zeuden superpozik, honek zeukala zerikusia espetxean bizitakoarekin, honek esaten diana, ez? Deiak, bideodeiak, Netflix edo zer gauza irakurtzeko, ikusteko aukera, ogia erostera ateratzeko aukera egunero. Hau da, beraientzat hau lujo bat da, ez, orokorrean. Eta gero beste gauza bat gertatu zena, hau lehengo asteetan bai gertatu zen, orain egia da, nik uste dut, itxialdiaria asteak pasatuta eta igual pisu gehiago hartu deu, ez? Baina bebai sentitzen ziren, edo batzuk ondino, ez? Produktiboak, porque eurek badituzte baliabide pila bat, ez? Eurek espetxe barruan itxialdi batean egin dutena, guri esaten digute, behitu hau egin hau, eta beste, eta ez dakizer, eta taula hau, eta bestea, edo yoga, edo, gu orain egiten ari garena, online egiten ditugun gauza, eurek oso ohituta daude egon dira, ez? Eta espetxean zer nolako egoeretan daude, asko da, alde batetik, lehenengo graduan edo bigarren graduan daudenaren arabera, eta espetxea beraren arabera. Esan nahi dut, espetxe batzuetan moduluak bakarrik itzi dituzte, esan nahi dut. Atera daitezke kiroldegira, atera daitezke patiora normal, eta egiten ez dituzten ekintzak dira, bakarrik beste modulo batzuko jendearekin lotzen ziren horiek. Tailerrak edo beste ekintza batzuk, ez? Eta jarraitzen dute jantokian bazkaltzen, eta bar. Beste espetxetan aldiz, orain ja ez dira irtetzen kiroldegira, beste espetxetan ez dago kiroldegirik bez. Ez dira ateratzen, ez dute jaten jantokian, eta dana egiten dute ziegan. Orduan hau, ez dagoenez hau guk etxean bizitzen ari garena, dela orain hau honek balio du, eta hurrengo segunduan beste batek, kartzeletan gauza bera gertatzen da. Orduan, doaz apurtxu bet sobre la marcha. Eta orduan, ala ere, askoz mugatuagoa da, esan nahi dut, normalean bizi dira bakarka ziega batean, askotan mugatua dute, edo gehienetan mugatu dute, zenbat liburu izan dezaketen, zenbat arropa izan dezaketen,
batutan fizikoki ez dalako material hori sartzen, eta beste batzutan aldez aurretik markatuta dagoelako ze gauzen kopuru edo ze kopuru izan dezaketen. Orduan, gero beste alde batetik gutunen kasuan, kartzela batzutan ez dira heltzen ari gutunak. Edo heltzen dira, baina hor daukat erretenituak. Eta beste batzuetan aldiz, heltzen ari dira. Orduan, espetxeen arabera baldintzak desberdinak dira. Baina, bai egia da, komunikazio osoa moztu egin dela. Zan nahi dut, adibidez, espetxe batzuetan, kideak elkartu egiten zirela, igual tailerren batean, edo kiroldegian, edo olakoetan, eta klaro, batez ere, komunikazioetan aukera zuten elkar ikusteko, hori erabat moztu da. Osea, moztu dena modu orokor batean espetxe guztietan da bestekin komunikazioa. Eta orduan daude isolatuta bakoitza bere moduluan. A ber, hemen beste komentario bat, Espainiako espetxeetan euskal presoak direla, eta txarra da. Baina Zabaladan berdin da. Hau ez dut ulertzen, baina, bere egoera oso txarra da preso guztientzat. Nik gauza da, arrunten errealitatea ez dudala ezagutzen dut politikoen bidez, eta badakit, beraien egoera asko daude gaizorik, asko dauzkate drogekin arazoak, eta horregaitik esaten nizuen lehen motinen arriskua, ez? Okainan gertatu dela ja, ez? Eta Italian gertatu zen, 300 presorekin, eta espetxetan drogak egiten du modu batean neutralizatzea. Ez dagoenez, gertatzen da, hori gehi antxetatea, gehi ez egotea familiarekin egoteko aukera, eta eragiten du giroa orokorrean okerragoa dela, ez? Guztientzat. Ez dakit, beste galderaren bat, edo beste zerbait gehitu nahi duzuen. Beste zerbait heltzen ez den bitartean, eskertu nahi dizuet, elkartasun sarean zaudeten guztioi, hau sortzeagatik. Nik uste dut, oraintze bertan, dekogun gabezi handi bat harremanena dela, ez? Eta egia da, honek, ez? Soporte digitalak ematen digula aukera dekogun gabezi hori asetzeko, eta primeran dago, ez? Honetarako aprobetxatzea, ikusi dut zenolako ekintzak dauden asteburu hontarako, eta primeran dago, eskerrik asko eta zorionak honetan lanean zaudeten guztioi, eta betiko moduen, zeu zertarako behar baldin banauzue, hemen nago. Nik uste dut hau izan dela guztia, eta hori, esan dakoa. Nahi duzunen arte, asko zaindu zuen buruak, eta maite duzun hori zaindu, zure burua baldin bada, are gehiago, eta aprobetxatu dituzuen baliabideak. Aprobetxatu esperientzia hau aukera bat moduan bizitzeko.